67.620 minutu. Hau gertatuko zela esan zidatenean, barre egiten nuen. Martxoaren 14ean ezin gintuztela giltzaperatu esaten nien nire lagunei. Barre egiten nuen. Horrengo egunean guztiz aldatu zitzaigun bizitza benoi. Jada 47 egun igaro ditugu irten gabe. Haiekin, belarrean etzanda egotea botatzen dut faltan. Kafe bat hartzea Iruñeko edo Gasteizeko alde zaharrean. Faltan botatzen ditut nire lagunen eta aiton amonen besarkadak. Baita farra batean ezagun batekin ematen ditudanak. Faltan ditut pixukideekin ordubiak arte hizketan egotea. Egunero haien aurpegi politak ikustea. Gure artean ditugun txantxak eta pikeak izatea, baina batez ere, haien besarkadek nire gorputz txikia inguratzea. Urte hau galtzeak ez nauk kezkatzen, hau noizbait bukatuko den da kezkatzen nauena. Ez dut uste inoiz ahaztuko denik. Egin gabe utzi nituen gauzetan pentsatzen dut egunero. Hori egiteko askatasuna kendu zidatela pentsa ezin ezen niretzat. Askatasuna kendu digute. Honek gogorarazten nau klaseko norbaitek zerbait txarra egiten zuenean, denok zigor bat jasan behar genuela. Merezi ez genuen zerbaitengatik, eta ez genuela inoiz ausardirik izan, merezi ez genuen horren aurka borrokatzeko. Kasu honetan gure zigorra 57 egun etxean egotea da. 67.620 minutu zehazkere. Hau astuna izaten hasten da. Ez dakit zer gehiago egin, jada sukaldatu, garbitu, kontsolara jolastu, ikasi, lan egin, edan, lo, kirola, erosketak zakarra jeitsi, behin txalotu, bestean kazerolada, idatzi, abestu, dantzatu, abesti bat asmatu, bideotxat pila egin ditut. Eta ez dakit zer gehiago egin. Dakidan bakarra, nire askatasuna eta benetako bizitza faltan botatzen dudala da. Normaltasunera bueltatu nahi dut. Goizeko 7etan altxatu eta klasera berandu iritsi, baina klasera joan nahi dut. Klasekoekin betiko barrak bota, eta ordu tarteko kafetxoa hartzea. Klasetik ordu erdi bat lehenago atera, hurrengo egunean irakasleen bronka jasotzeko. Ez nuke inoiz pentsatuko hau esango nuenik, baina hori dena berriz izatea nahi dut. Espero dut laster haizeak berriro larrua zala laztantzea. Eta mierda honen aurretik nengoen bezain aske sentitzea. Bueno, orain kanpoan nago. Ta nahiko aske sentitzen naiz, baina... Atera? Ontarako. Ay, estoy muy cansada, ¿eh? ¿Hace cuánto que no hacías ejercicio? 2 años.